Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 29 dugu gaurko astelena eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik kolaboratzaile bat, Pablo Lasa bere mindfulness sesio batekin eta beti bezala ere mindfulnessen inguruan arituko da. Ondoren Mikel Larraza izango dugu, Nafarroako ikastetxeetako zuzendaritzakideen elkartetik etorriko da eta ikastetxeetan aurre matrikula egiteko kanpainari buruz hitz egingo digu. Betiko edukiak, beti bezala eta gero amaieran kiriketan bi eduki emitituko ditugu. Alde batetik, Iruñeko Alde Zaharreko erritu eta kristauen bisita gidatuak pasaden astean izan zirenak eta bestalde ingurumen heziketako museoko trukatze merkatua ere pasaden astean izan zena. Beraz, has gaitezen. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1585 urtean Londresen William Shakespeare dramaturgoaren Romeo eta Julieta tragedia estreinatu zen. Mende batzuk geroago, 1886 urtean Carl Benz ingeniariak gasolinazko trakzioa zuen lehendabizizko kotxea patentatu zuen. Egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko nagusiak lerroburuak. Urtarrilak 29 ditu gaur, astelena da eta honako albiste bat zizkigu gaurko egunak. Hasteko aldeko bozeramaitea aldatzeko eskaera aztertuko dute gaur bertan parlamentuan. Carlos Couso hartuko luke Lanuri eta Mikel Guin ordezkatuko luke. Urtzamako alkate horiak ez du azalpenik eman, biogaz plantea ikertzen duen batzordean. 6 urtez izan zen funtzionamenduan, baina defizitaria izan zen hasieratik. Azkenik itxi behar izan zuten diru publikoaren zatiamutu bat xautu da. Etaren biktima elkarte berri bat sortu dute Nafarroan, hau betetik bereizita. Elkarte berriarekin bere ahotsa izan dute erakundeen eta jendartearen aurrean. UGT Komisiones Obrerasek eta zenek ezezko eman diote elaketa laben proposatutako lanbide arteko akordioari. Langileei lan baldintzak Nafarroan negoziatzeko eskubide urratsa leporatu diete labek eta egak. Aurrera egin ezagunistekin 2030erako beretekin zaitutako gasak 155 ditu Nafarroan. Eta lapurretekin eta droga trafikoarekin lotutako talde bat desigidete Nafarroan. Kontu hauek alde batera utzita, ofizialki inauteriak hasi dela erran genezake. Asteburuan Leitzan eta Zubian ospatu ondotik, joare supak sumatzen hasi dira, Zubietan aurkitzen eta Iturenen. Gaur astelena joaldunak Zubietatik Iturenera joanen dira, aurkiztik pasatuz eta bihar alderantziz egin dute ibilbidea. Itundarrak Zubietara joanen dira. Eta horrekin lotuta animaliekiko bortizkegi inauterietan ere legez kanpokoa dela gogorarazi du Foruzaingoak. Orain eman diezaiogun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, aitatasun baimenak ia amatasun baimenekin parekatzen dira. Azaleko argazkian Eduardo Gurbindo eta Josu Goñi eskubaloiko jokalariak Europako trofeoa erakusten dute, Nafarroako banderarekin atzekaldean. Titularra honako hau da, Europako erregeak. Diario de Noticias egunkarian, lerroburu nagusian, Iruñeak Nafarroako lan eskaintza berriaren erdia du, Baztanen eta erdialdearen egoera berriz ez da aldatu. Azaleko irudian Osasuna futbol taldeko Kike jokalaria agertzen da partidua jolasten. Izenburu honek laguntzen du irudia. Osasunak ez du behar adinako mailarik izan, Hueskaren kontra galdu egin duen partiduari erreferentzia eginez. Gara egunkariko azalean, Goikaldean lerroburu nagusian, Puigdemontek parlamentera joateko pausu bat aurrera eman du. Azaleko argazkian Jon Bartzenaren bilaketan aritu izan diren zenbait bolondrez ageri dira. Eskuinean lerroburu hau dago.
Jon Bartzenaren gorpua aurkitu dute bere bila ari ziren boluntarioek. Gaur ez dago berria egunkaririk, beraz, goazen beti egiten dugun moduan Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatzera. Goikaldean ezkerraldean gaur erabakiko da Podemos dugun bozeramale aldaketa izanen den. Eskuinean harresietan barne Iruña ezagutzeko aukera. Eta azkenik iristea zaila ez delako alde zaharrean erostearen aldeko mezuak. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur eta urtarrilaren 31 arte, aste honetan bukatuko da Milograusako Zibiboxean grafiti erakusketa. Kolektibo DBR-ek antolatzen du eta berare kolektibo horren inguruko grafiti erakusketa izango da eta sarrera librea da. Gaur eta asteazkenera arte, urtarrilaren 31 arte, Navarrerum erakusketa ikusteko aukera izango da. 2000 años de documentos navarros sobre el euskera izenburuarekin doakoa da. Gaur arratsaldeko 6:30 ingurumen hezkuntzako museoan ekofeminismoak beste betaurreko batzuk begirada berri bat batentzako tailerra eskainiko da. Doakoa da, baina inskribatu beharra dago 010 telefonoan. Gaur arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian proiekzio bat dokumentala Nagoreren kasuaren inguruan. Urte honetan 2018an 10 urte egin baitu, doakoa. Asteazkenean arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian banja ikuskizuna euskeraz Maxim eta Manu Magoen eskutik, doakoa. Astelehenean berriz ere giro eguzkitsua nagusituko da eta temperatura zertxobait gehiago igoko da. Giro hotzarekin hasiko dugu eguna, barnealdean lainoa sortu eta izotza botako du. Baina goizak aurrera egitearekin batera, eguzkiak gailenduz joango da eta giroa goxatuko du. Egunaren erdiko orduetan beroenak 13-15 gradu artekoak izango dira. Haizea aldakor ibiliko da, baina arratsaldean ipar ukitua izango du eta ez da baztertzen behe-laino batzuk agertzea kostaldean. Asteartean antizikloiaren babesean jarraituko dugu eta giroa egonkorra izango da. Aldaketa bakarra itsasertzean ager daitezken behe-lainoak izango dira. Gainerakoan antzera jarraituko du aroak. Goizean goiz lainoa agertuko da eta ondoren zerua oskar bigeratuko da. Haizea indar handiegirik gabe eta nora ezean ibiliko da, ekialdekoa nagusituz. Goizaldean hotz egingo du berriz ere eta barnealdean zeropeko temperatura izango dugu, maximoak ere ez dira gehiegi aldatuko. Egin dezagun aurrera Iruña herriko albisteekin eta Barainaingo berriekin hasiko gara. Otsailaren 1-tik 7 Barainaingo Ehultza, Sahatz eta Alaitz ikastetxetan hurrengo ikasturterako aurrematrikula egiteko aukera izango da. Informazio gehiago ikastetxe bakoitzaren webgunea kontsultatu edo bisitatu. Burlatarekin jarraituko dugu. Pasaden astean jaietako bigantzen askapenaren inguruko kontsulta egin zen eta hor herri kontsultan 1833 botu jaso ziren. Hau da, herriko 11%ak hartu zuen parte eta hurrengo emaitzak eman ziren. Ekimena mantentzearen 946 botu positibo eman ziren eta ekintzaren kontrako 887. Parte hartzeari dagokionez, balorazio positiboa egin du udalak, inguruko herrietan ematen den antzekoa izan delako. Baina oraindik hobetu daitekela azpimarratu egin dute, eta bestalde bi jarreren arteko pertsona kopuru berdintsua nabarmendu dute.
Azkenik goazen Iruña hiriko berriekin. La Pamplonesak, Serafin Zubiri musikariak eta La Dekada Prodigiosa musika taldeko zenbait kidek 70ko hamarkadari omenaldia egingo diote kontzertu batean igande honetan Baluarte Jauregian. Bestalde, konpainiek eta norbanakoek energia berdea zerbitzuak antolatutako Enerhagen txapelketan parte hartu dezakete energia berriztagarrien edota energiaren efizientziaren inguruko proiektuak aurkeztuz. Iruñako udalaren www.iruñakulturada.eus webgunean atel multimedia bat estreinatu da erakusketa virtual batekin hasierako orrialdean. Familiarteko gatazka konpontzeko teknikaria behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketa maila, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. Lanaldi erdia asteartetik igandera. Soldata urtean 10.519 euro gordinak. Interesatua bidali kurrikulunak selekzionpsikologoa@gmail.com elbidera. Adingabeko umeen babeserako zerbitzurako koordinatzailea behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketak, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. 6 hilabeteko kontratua lanaldi osorako astelehenetik ostiralera, interesatua bidali kurrikulunak selekzionkoordinazioncentro@gmail.com elbidera. Produkzio lanetarako arduradun teknikaria behar da Iruñan, ikasketa maila ingeniaritza industriala. Lanaldi osorako goizeko 8:00tik ordubitara eta arratsaldez 4:30tik 6:30. Bidaiatzeko prest egotea beharrezkoa da. Kurrikuluna bidali mangel@isimar.es elbidera. Matematika, fisika eta kimika irakaslea behar da Iruñan, gai hauetan aditua izan behar da. Lanaldi osorako kurrikuluna bidali ceborjacurriculums@hotmail.com elbidera. Sukaldaria behar da Burlatan, sukaldaritza ikasketak egina izatea baloratuko da. Kurrikuluna bidali cajsb@hotmail.com elbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da, lanaldi osorako praktika kontratuarekin, derrigorrez 30 urtetik beherakoa izatea, Nafarroko enplegu zerbitzuan inskribatua egotea. Kurrikuluna bidali info@difacilconsultoria.es elbidera. Aseguruak eta pensio planen bulegorako administraria behar da. Bulego lanak eta produktuen salmentarako lanaldi osorako ordutegia, goizeko 9:30tik ordubitara eta arratsaldez 5:00tik 8:00. Kurrikuluna bidali bazgim@mafre.com elbidera. Albaiteroa behar da izan, ikerketa eta antolakuntza lanetan eta lan taldean aritzeko. Baloratuko da haragietako artillekin lan esperientzia izatea eta proiektu lanetan aritu izana. Kurrikuluna bidali mj@anel.es elbidera. Iturgina behar da Iruñan, ordutegia goizeko 8:30tik 1:30 eta arratsaldez 3:30tik 6:30. Lan hitzarmenen araberoko soldata. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com elbidera. Lanbide orientatzailea behar da Iruñan, gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Kurrikuluna bidali formacion.pan@accionlaboral.com elbidera. 2 iturgin eta igelsero bat behar dira noainen, lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali alfaro@multiserviciosplanes.es elbidera. Erizaina behar da Alsasun astelehenetik ostiralera goizeko 8:00tik 3:00. Kurrikuluna bidali aitabarandiaran@alsasua.net elbidera. Kamioi gidaria banatzailea behar da Nafarroan zehar ibiltzeko, lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali ijubilar@tdn.es elbidera. Pilates makina diseinatzailea behar da, beharrezkoa ingeniaritza graduatua, ordutegia goizeko 9:00tik ordubitara eta arratsaldez 4:00tik 7:00. Soldata 1.500 euro hilero garbiak. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es elbidera.
Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.